Bueno, noiz eta zergatik sortu zen Gure Txoko Elkartea? Bale, Gure Txoko Elkartea sortu zen 1991an, pixkot aurka egiteko errepublikanoi eta Elizaren babespean, bino hortik gerora diktadurakin eta hori guztikin gehitu zen pixkot bertan bera ez dela, eta aktak irakurtzen eta bai ikusi izan dugula 1991an agertzen dela lehenbizko bokala pixkot ordezkatzen edo ordezkari bezala dantza taldia. Orduan Gure Txokoa Elkartea hasiko zen 1991an eta dantza taldea 1991an. Eta egia da, nahiz eta 1991an igual sendotu dantza taldia, aldez aurretik jabazirela dantzari batzuk herrin, talde bat osatzen zutena, minetzetenak deuse serio bezala. Orduan ezkeroztik. Eta urte guzti hauetan, kide berri gehiago sortu izango direta, zenbatzu eta badakizu datu horiek? Bai, gutxi beti guaintxe bertan gara 200 dantzari inguru, eta, txikinak batxuzte 5 urte, direla horiek hasten diren 5 urtekin, eta gero hortik antzinera gure talde arte dela heldun taldea, eta azken urtetan ere bai izan dugu veteranan taldea, direla edo dantzari horiek edo guain sartu zaiela gogua dantzetan aitzeko eta bertan apuntatu direla. Aipatu duzu dantza taldea, Gure Txokoa ze ataletan banatzen da dantzak, zer gehiago? Bai, Gure Txokoak dantzaz arduratziaz gain, baita dute futbol taldea, bizikletak ere bai. Bai. Eta listo ez. Bai, guk dakiguna, horiek izan entzine pixkot igual garrantzitsunak edo gehien ahitzen direnak, igual gero bat dire bertzatzu gunkointxeetan ez dakizkigunenak. Eta zein dira Gure Txoko Elkartearen helburu nagusiak epe labur eta luzera begira? Nik uste gure helburua beti izanen dela, eta izanen da euskal kultura sustatzea eta mantentzea eta bereziki gure arlun dantzak, euskal dantzak ez. Bai sumatzen dugula igual azken bolada honetan geroz eta garrantzi gutxiago dagoela, beran igual ez da inbertze sumatzen betitik egon delako iturari, ez, dantzataletan parte hartzeko, minon bai ikusten dela, geroz eta garrantzi gutxiago ematen zaiela. Orduan hori izan zen gure helburu potentina, ez galtzia eta batez ere sustatzia datozten belaunaldiei, eta hortaz aparte, adibidez gure artean ere bai, bedeinen arteko harremanak sustatzea ere bai, ez? Azkenin beran adibidez batxugu 3 ikastetxe bezala, orduan hau niztan igual aurrak ibiltzen dire ikastetxearen arabera, eta dantza taldea bai dela aukera on bat, horren artin dizautzeko eta harreman horiek iteko. Eta hirugarren ere bai izan entzen elkarlana. Ze dantza taldi niretzako ezinbestekoa da elkarlana egotea gure artin, eta batez ere guain berako bestak hemen daudela, sumatzen da gehien bat, hori elkarlanaren garrantzia eta pixua beharrezkoa dela, holko emanaldiak eta ongi atetzeko. Orduan hiru horiek. Eta nola da barne funtzionamendua, nola antolatzen zarete? Kurtso hasiera normalin biltzen gara heldun taldeko partaide guztiak edo gehienak, behintzat aldugunak, eta, kurtso hasieran hori bidaltzen da esteka bat aurrak bertan apuntatzeko eta bilera horretan egiten duguna da taula hori hartu eta hasten gara banatzen aurrak taldeka, adinaren arabera, normalin entxaiuk itentxugu hastin behin, urtarrila bukaeran hasten gara eta berako bestak arte, eta talde bakoitzari esleitzen zaio irakasle bat edo bi. Orduan gauza horiek antoltzen txugu eta hortaz aparte ere bai barne ardurak. Ze azkenin olako dantza talde batin badire ardura unitz, eta zeregina unitz ere bai, eta orduan taldetan banatzen gara horietaz arduratzeko. Arropa eta materiala lortzeko edo bilatu behar balima da badago arduradun bat, komunikazio arloan ere bai, lokalen garbiketa eta bar luze bat. Eta finanziazioa nola lortzen duzue?
Gure txokoa taldearen ikuste ezaugarri berezi bat dela voluntario. Osa, adibidez, gu aurten gara irakaslik ez, minon aldez aurretik ere gure irakaslik voluntarioak izan dira. Orduan ez dugu ezer pagatzen dantza taldeari, pagatzen zaio kuota bat gure txokoa elkarteari, hango bazkide izateagatik. Bazkide izatea elkartean ere bai da dantza taldean sartzeko edo bertan egoteko baldintzatako bat. Orduan, finantzaketako motal, en plan, ikasleengandik ez du lortzen, minon bai gure txoko alkartetik, noizbenka bai emate dutela diruren bat edo, irterak egiteko ez, ez Portugalera joan ginelikan guain dela jaute bat do, gure txokoakin solasinta eman ziguten, eta hori ere bai joaki da pixkot udalaren bitartez. Orduan, direktamente ez dugu jasotzen guk dantza taldeako motal, ze azkenin errandako hori da voluntarioa, eta orduan hori izan entzen. Eta gure ikusleek jakiteko gure txokoak non ditu bere jarduerak? Bueno, baditu urtero errepikatzen diren ekintzak, normalin gehienak beran izaten direnak, direla, inoet hartzaitako eguna, dantzari txiki eguna, gero berako auzotako bestatan iten diren emanaldi txikiak, agerrako bestatan, hilekuetan, alkaiagan eta baita agerran ere. Eta gero potentina izan entzena da, berako bestatan egiten dena, dela festivala, aurten izanen dela abuztuaren batin, zazpitertan, eta gero ere bai berako bestatan izaten dugu abuztuaren 3an, kriston eguna, goizin bordondantza eta makildantzak, eta gero atxaldin aurreskua. Eta beran leku horietan ikusten altzaigu. Gero ere bai beratik kanpo egiten txugu irterak, batez ere txikiak, dantzari txikiarengatik, kanpo herritatik gonbitzen digut eta aurra joaten dire bertara dantzatzera. Eta gero Eiderrek aipatu duen bezala, noizbehinka egiten txugu irtera handia guk ez. Adibidez, gure txakoa dantza taldea joan izan da Granoillersera, baita Irlandara ere eta aurten egon gara Portugalen. Eta inguruko herriekin harremanik baduzue? Harremanik izaten dugu, arropa edo materiala behar dugulikan. Bino bertzenaz, hori ekitaldiak edo antolatzeko ez dugu izaten. Da batez ere, arropa edo, zer bat bihar balima dugu eta ez balima dugu gure lokalan, hortarako sasten gara eurekin. Eta baitare batzutan dantza berriak ikasteko, etorri zain zaizkigu dantza berriak iraustera eta gu baita joan izan gara, berako makildantzak edo, bertze dantza talde batzuri iraustera ere bai. Aipatu duzue ekitaldi pila bat, nola antolatzen zarete hori dena programatzeko? Bueno, hori kursoekin hasi bino lehen, abendu bukaerando egiten dugu bilera bat, eta lehenak esplikatu duen biztala egiten dugu hori. Ikusi pixko nortzu gauden prest alde batetik irakasik izateko eta gero jaiten ditugu taldik. Eta hortaz aparte, erran bezala ere bai, ardurak. Ardurak eta elkarlanan ikuste dela ezinbestekoa, postuk errantzun bezala ez, azkenin holko ekitaldi guztik ongi atetzeko eta ongi antolatzeko. Eta orduan egiten duguna da, behin jakurtxoak inasita eta taldik antolatuk irakase eta aurrenak, egiten duguna izaten da, hartu ardura bakotxa, irakurri pixko zein barraren ardura bakotxin, eta orduan antolakuntza gauden guztion artin egiten ditugu talde txikik. Ez ardura bat izaten da, lehenbizkuenetariko izaten da inuet hartzaiak. Orduan horiek batek kriston, bixi ibili barra didez, bertzena ez digutu demorerik ematen. Gero ere bai, auzotako bestetan dantzatzeko ere bai, bada bertze talde bat. Potentinan ikuste eta batez ere guain izaten da festivalan ardura ez. Azkenin egia da, talde bakotxin bari dira arduradun batzuk, mion gainontzeko ere bai parte hartu behar dugu eta lagundu barra diegu, bertzenaz ezinezko izan entzen 5 personen artin, festival bat antolatzia. Orduan bai dela, hori elkarrana gure arteko laguntza eta bat abertziri horregon ez, laguntzen. Eta elkarte bezala, zen neurri hartzen dituzue emakumearen presentzia bermatzeko? Adiez, gaur egun, ez dakit izanen den lehenbizkoaldia egoera honetan gaudena, minon adiez antolakuntzan nik uste, eta igual nahasten ari naiz, bakarrik gauden eskak, adibidez. Antzinko urteetan beti bazen mutikoren bat, ez? Mutiko talde potente bat. Bino denborarekin sumatu izan dugula dela adin bat, nik errangurke igual ez, minon 13-14 urtetatik antzinera, ja ez daudela inbertze mutiko.
Ez dakit izaten lotxagatik. Lotzen dutela igual dantza dela zerbait emakumei bideratuta, nik uste ez delikan inoizuela izan, azkenin euskal dantzak ez du generorik, ibiltzaldi bai mutiko bai nahi dunak. Eta hori bai dela plan nik uste punto bat garrantzitsua dantza taldin ere bai, bideratuta dagoela edo antolakuntzan gaudela emakumik. Eta hori badugula beti erronka hori mutikuk sartzeko. Azkenin, eren presentzia ere bai garrantzitsua da, ez da, eta ez makil dantzak leheno bakarri dantzatzen zituzten mutikuk, eta guain dela urte desientetatik, neskak sartu ginen, gero, erabaki hori hartu zen batzar batzun bitartez ez, erabaki zelako plan, emakumek igual ere aukera izaten algenuela bertan parte hartzeko, nahiz eta beti plazan ikusi mutikuk, eta hori erabakita gero, horta daten dantzatzera, eta egia erranta normaltasunez ez, bai guk eta nik uste baita herriak ere normaltasunez ikusi zula gure parte hartzea, eta aurrezkoan behatintxo, aurrezko nidu ez, minon bakarre dantzatzen zuten mutikuk, eta neska ginen hor painulua kontzen, egoten, geldirik, eta nik uste ere bai aldaketa horien bitartez gure parte hartzea sumatu izan dela, nabarmena dela, eta bereziki hori, pasagere igual mutikuntzako bideratutako dantza guztietan neskak egoten, eta bati mutikuk desagertzen. Orduan, nik uste presentzia badela, bino mutikunak erozta gutxigo. Orduan hori. Eta udaletxearekin hartu emanik baduzue, badago halako elkarlan lanerako joeraik? Bai, udaletxekin erran bezala hori guk batez ere solasten dugu elkartiakin. Orduan gero ere bai elkartia harturatzen da pixkot udaletxeakin harremanetan patzen, eta egia da diez guk udaletxeakin bai badugula hitzarmen bat izaten dela normali, zer aurreskuren bat dantzatu behar balen bada italideren batean, edo eskaera bat egiten badate norbait dantzatzeko, dantzariren bat egoteko, hortan besartu beharko inela. Izanen da pixkotu dela etxekin badugu hitzarmena. Bino bertzenaz ez dugu harreman zuzenik bezala. Aizten aipatu duzu voluntarioez osatzen duzuela, pixkit elkartea. Badago alako aitortzarik voluntario horiei elkartearen partetik? Ez, bino azkenin guk iten dugu gustora bezala, nik ikuste dut dela manera bat bezala eskerrak emateko, ez? Ze adibidez, bai Eiderrek eta bai nik eraunkitu dantzatan, kriston urte pila, 6 urtetatik, eta beti egon da norbait pres guri dantzak irausteko, edozein problema baleman genuen ere bai laguntzeko, bertan egoteko guri apoiatzen, eta horri esker nik behinpin erraten aldut gaur egun dantza dela nire pasiotako bat. Eta azkenin, jaso ditugun aholku eta laguntza guzti hori, nik ere bai nahi transmititu bezala eta eskerrak emateko, adibidez ni guain nago txikillanakin, 5 urte txuzte eta ez dakit gustatuko zitzan, nik sortzia efektu hori ere bai aurrengan, eta hemen nik urte batzutara ez dakit ikustean nire ikasletako bat plazan aurrezkoa dantzatzen edo. Eta azkenin ez du aitortzarik, baina ez dakit, niri horrek ematit kriston ilusioa, ez dakit. Bai. Nik uste horregatik ere bai, niretzako ere bai da eskerrak emateko modu bat ez, urte hauetan izan txugun irakaslei, eta hasieran erran bizala, guk bakarre patzen dugu kuota, ez dugu pagatzen dantzateagatik, ez dugu kobratzen ez dara dantzak irausteagatik, orduan nik uste hori ere bai bere esiten dula gure dantzataldia. Bolondrez, puntu hori ez dela inoiz galdu, sortu zenetik gaur egun arte. Zer metodo erabiltzen dira dantzataldeko dantzariak teknikak eta estiloak erakusteko eta ikasteko? Azkenin hori erabakitzen du pixkot irakaslin arabera da, ez dugu, guk ez dugu jasotzen ez da formakuntza bat, irautsi barra dire dantzakola, inbarra dire gauzakola, ez, azkenin da pixkot, guri irautsi diguten hori, gu guain iraustia. Orduan, metodologiarik eta teknikarik komotalola ez dago, bino bai irakaslik erabakitzen dula bere taldearen arabera, adibidez, 5 urte bali matuzte, 5 urtetako umei bideratutako dantzak irausten zaizkia, ondien eri, zailxiguk eta igual bixiguk edo. Bai, eta ere bai saiatzen gara igual plazetan dantzatzen diren dantzak ere bai irausten, ez? Musikoko pauso variedade hori ere bai irautsi digut eta hok irausten diegu, eta diez txikinei ere bai dantza mitikunak, pauso aixenak, eta gehien errapikatzen diren, hori behin ikasita bertze guztia ikasten da aixa, orduan.
nik uste hori erranduna loenak. Azkenin teknika zehatzik ez dugu, irakasin araberakoa delako eta ere bai, taldearen araberakoa ez, mailaen arabera, binon hori, bai, sehatzen gala, bere hori plazako dantzak, pausuk eta berako bestetan egiten diren dantzak ere bai, irausten eta hortan oinarritzen. Eta repertorio hortan baten nabarmentzen edola? Makildantzak, Bai. Makildantzak da, nik uste behin pixko eta ondixik egiten direla, ez dakitzen bat urtetik antzinera hasten diren dantzatzen. 6, ez dakit. Bai, hor Tarte hortan. hasten dire dantzan hori, ematen zaie aukera makildantzak iteko berako bestatan plazan, eta nik uste dela dantza bat, gure txokoa dantza taldean baldin badoz zaude, jakin barra duzula bai edo bai, zen dire agitz, Bai. guriak. Eta gero ere bai, gure ez bai erotxe izan digutela larrain dantza, eta hori nik uste igual ja gerozta gutxio irausten dela, eta berako estatan gero sumatzen da. Orduan, hortan ere bai, batzutan saiatzen gara, ez azkenin, errandakoa, bai saiatzen gara, beran egiten diren dantzak ongi irausten. Benpin ez galtzeko teknikoiek. Aizten nahi patutuzu epe luzerako helburuak, epe laburrera, baduze olako helbururik? Guaintxe bertan, berako bestetako festivala ongi joatia, zai gara sartzen kriston ordu pila hortan, Bai. kriston ensaio pila, eta bai gustatuko litzaigukela dena ongi joatia eta zerbait polita itia, ez? Bai, eta gero ere bai, hiruko dantzak ongi atetzean ez da urteroko dantza berdinak izan ez, bai igual aurten sartu dire batzuk berrik direnak, eta orduan horiek ere bai ongi atetzea, eta horrekin batera bai, gogo ituztenak parte hartzeko, bai makil dantzan, bordon dantzan eta horrezkoan, hori animatzera, gurekin dantzatzera. Eta bertze dantza taldekin eta harremanik baduze? Errandakoa, sortzen txugun harremanak batez ere ez badire elkartrukingatik, dire hori materiala lortzeko, edo dantzak bat abertziri irakusteko. Bai. Ze ekimen edo programa bultatzen ditu gure txokoa dantza taldeak belaunaldi gazten parte hartzea sustatzeko? Erran bezala, nik uste dantzatan parte hartzeko ohitura ez dela galdu. Adibidez hori nabaitzen daunit txikin taldin, ez? Txiki direnak HH5 beti tale agitza handia aurrak nahi dutelako eta gogutxuztelako dantzetan parte hartzeko. Orduan nik uste hor, sartzeko berrik ez dagoela arazo nitzik minon errandakoa. Nik uste, igual erronka nagusietako bat bai dela nerabeztaroko puntu hortan daudenak ez, horiek animatzeko. Ekimen berezirik ez dugu. Guk segitzen dugu urteroko plangintza berdina eta inoiz ez dugu pentsatu igual hobena izan entzela horretan arreta paratzia, aldin hortako jendia gure gana hurbiltzeko eta gurekin dantzatzeko. Binon hori, nik uste foko horpatu beharko genuela, ez? Begitu ze pasatzen adin hortan, errandakoa, nik uste guaingoz talin dago mutiko bakarra eta zarrena izan nintuzte amaz, 18 urte. Bai. Eta bokai esi batzu goita, gero bartza batzuk bat juzte goita bortz, orduan, pena izan entzen, gure adineko jendia ez sartzia, ez? Orduan hori. Eta adibidez hortako ni igual txikinakin saiatzen gara dantza itiaz aparte, planteatzen dantzak zerbait guaia bezala, uniztan lotzen dugu ohitura, aspergarria, kultura, kaka bat ez dakit zer, eta azkenin txikiakin saiatzen garena hori jolasen bitartez, betiko jolasen bitartez, aldaketa batzukin, dantzari lotzeko bezala aurroiek motibatzen. Bino bai da egia, behin 13 urte ustela dola, ezin diezu konbentzitu jolas batekin. Orduan hor begitu beharko zen, zeiten alden. Dantza berexien bat proposatu, edo ez dakit. Bai, badugu hori berdinante. Erronka. Bai. Ze baliabide eta azpiegitura eskaintzen dizkizu aurrei dantzak ikasi ahal izateko? Ez da horreri referentzia egin niozun ez, adibidez guk batxugu bi lokal. Badugu hori gure txokoa elkartin, dela goiko lokala, dela bastante koizkorra eta horre egiten diren saiok. Eta hortaz aparte badugu bertze lokal bat frontonin, ez garako frontonin, goiko aldin. Eta hori igual da txikixikoa, baina betitik izan da gure lokala, orduan batxugu bi baliabide horiek. Eta hortaz aparte igual aurrei eskaintzeko ere bai, ez dakit dantzak ez, igual guk betitik gizkigu dantza pare bat,
Minon, baino izbenkatu zaizkigula plan iraustera dantza batzuk, igual aurrentzako politiak izaten aldirelak, eta gure bai saiatzen gara, igual dantzari txikitan jate bertzetoki batzutara, ideiak hartzen, ez? Aurrentzako dantzari txiki batin ikus genuen dantza poli bat xilo-xilo, eta azkeroztik joan gara irausten eta horrek gozentzaia unitz. Orduan, bai saiatzen garela, dantza tradizionalak irausten ez galtzeko, binon berriei ere bai ongi etorri. Gazteen presentziak nola eragiten du taldearen dinamikan? Azkenin hori aipatu dudan bezala, arduradunan taldea gazti gara, ez? Berez gara heldunak, bino hala ere gazti gara, 19-20 urtetik antzinera bertan sartzen gara, eta azkenin, hortxe haitzen gara lanin, hau dena antzinera atetzeko, ez dakit zerbait egiten duzu. Mantentzen jugu betiko ardurak, ez? Hasieran errandakuk, minon gero ere bai saiatzen gara, adibidez Portugalekua izan zen Lorenak proposatutako zerbait, orduan bai saiatu ginela hori aurrera graunten, edo bai ekarko ditugula, iraien 14an etorko da Orioko dantza talde bat, emanaldi bat ematera, kulturritxera, eta orduan bai ditugula horko proposamenak ez, saiatzen gara, ematen diguten diru laguntza horiek modu batin edo bertzin ongi inbertitzen, eta nik uste hortan bai garrantzia duela gazte izatik. Orduan, ardurak estira honitz aldatzen, baina igual arduraiek eraunteko moduk eta konpatuta igual guain dela urte batzuk nahi jentzen eta gaur egun diferentia delako. Nik uste bai sumatzen dela mionez haunitz. Metabersoak esperientzi sakonagoak eta 3 dimentsioak ahalbidetuko ditu eta erabiltzaileek ingurune birtualetako gora beren bidez elkar eraginean jardungo dute. Horrek nabigatzeko eta edukia online esperimentatzeko modua eranlan lezake. Metabersoak interakzio maila berri batera eraman ditzake sare sozialak erabiltzailei ingurune virtualetan komunikatzeko eta sozializatzeko aukera emanez. Testu mezuen edo irudi estatikoen bidez izan beharrean. Metabersoak erosketa esperientzia inguratzaileagoak eskainiko ditu, non erabiltzaileek denda virtualak bisitatu, produktu digitalak probatu eta erosketa ekitalietan parte hartezaketen, denbora errealean, merkataritza elektronikorako aukera berriak sortuz. Metabersoak hezkuntza esperientzia interaktiboagoak ahalbidetuko ditu, hala nola gela virtualak, 3 dimentsioko simulazioak eta ibilbide virtualak. Horrek irakasteko eta ikasteko modu alda dezake, hezitzaileentzako eta ikasleentzako tresna berriak eskainiz. Metabersoak lan ingurune virtualak eskainiko ditu, non enplegatuek bildu, lagundu eta proiektuetan lan egin dezaken modu sakonagoan. Horrek urruneko lanaren dinamika alda lezake eta lankidetza globala hobetu. Metabersoak 3 dimentsioko edukiak eta esperientzia interaktiboak sortzea sustatuko du, sortzailei aukera emanez, mundu virtualak, arte digitala eta beste eduki berritzaile mota batzuk garatzeko online erabiltzaileentzat. Metabersoak marketing estrategi sakonagoak ahalbidetuko ditu ingurune virtualetan integratzen diren iragarki eta esperientziekin. Markek modu interaktiboagoa eta personalizatuagoan elkar eragin ahal izango dute kontsumitzaileekin. Metabersoak erronka berriak planteatzen ditu segurtasunerako eta pribatutasunerako lineako jazarpena, identitatearen ordezkapena eta datu personalen babesa bezalako arriskuekin. Arazoiei aurre egiteko erregulazio eta ikuspegi berriak garatu beharko dira. Elkar eragingarritasuna funtsezkoa izango da metabersoak arrakasta izan dezan eta hainbat plataforma eta ingurune virtual elkarrekin konektatzeko aukera emango du. Horrek erabiltzaile esperientzia integratuagoa eta oztoporik gabea sustatuko du. Metabersoak ekonomia digital berriak sortzeko ahalmena du kriptomonetetan eta tokens ez suntsikorretan oinarritutako transakzioekin. Horrek lineako diru sarrerak sortzeko modua eralda lezake eta enpresentzako eta erabiltzaileentzako aukera berriak eskaini. Nola erabiltzen ditu Gurutxoko dantza taldeak teknologia berriak, entxekoak, eraginkorragoak eta erakargarriagoak egiteko? Nik uste aipatzen aldela gara nahiko tradizionalak. Mino zerbait aipatzekotan, igual guain arte bai bautreku erdua, genitxula kriston kaja pila bat hor, CD pil batekin, kanta difentina, talde ezberdinena, eta beti bilibarra zinen hor bilatzen, fandango ez dakitze, venga, hau jarri ez dakitzer. Eta guain YouTubeekin eta mobiakin eta dena, konektatzen dugu
mobil altavozera, eta benga, nahi dugu hau, pum, jartzen dugu, eta hola, mas, zakitena super inmediato bezala, eta gero ere bai, antolakuntzan, aipatzen alda ere bai, WhatsApp bidez eta Drive bidez errastu zaizkigula gauzak haunitz. Bai gelditzeko, bileran orduk finkatzeko, sortzen ditugun akta txiki guzti horiek nonbaiten gordetzeko, eta ez dakit gehitu nahi duzun zerbait gehiago. Ez, gero sare sozialetan ere bai azkenin badugu Instagram, Facebook ustez ere bai, batugu sare sozial pare bat, benpin jendiri jakinarazteko guk zer egiten dugun, ez? Edo ekitaldiren bat edo jendik jakiteko badela, ez igual festivala, ez da, propaganda pixko diteko, hori bai egiten dugula, osea, erraztu digo. Minon, en plan, gure egunerokotasuneko bertzekintza guzik erraztu dituen bezala teknologiak. Osea, bai, zentzu hortan. Eta gero adibidez, gaur egun adimen artifiziala eta hoetakuk ez dugu erabili. Eta nik uste guantinkoz ez dugula intentzio horiek, osea, leheno erran bezala ez. Euskal dantzak igual pixko galtzen ari direla, bai, sumatu izan dugula, orduan adimen artifizialak ez dakit lortuko denun hori babestia du ez, doaldatzia, orduan gure helburuetako bat bai dela ere bai, dantza tradizionalak ere mantentzia. Da, nire iritziz igual, bai ikusten dela igual horrekin xetzen aldela, tradizioaren, ez dakit, sena hori edo, ez da inola esplikatu. Orduan, ez dugu inoiz proposatu, eta ez dut erramar, ez dugu inen inoiz, binon saiatzeatik ez dugula deuse galtzen ez dara. Mion guaingoz ez dugu planteatu. Momentuz ez. Baina nik uste ez genula jakingo erabiltzen. Orduan, gelitzen gara gauden bezala eta listo. Ongi gaudela, hola. Eta, akitzeko, etorkizunean lekurik ikusten diozu adimen artifizialari dantza taldeen artean? Eski ez dakit. Osea, ez dara nun jakinen nun sartu. Osea, min ez dara ez dakitelako zer den mundu hori. Osea, ez duten ez ezagutzarik, ez dakit zeinen nun. Mion eski enork daki, ez? Osea, ikusiko da. Muy bai. Así que, ez dakit. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.